Kaixo guztioi, gaurkoan Armentiako basoari buruzko azterketa bat aurkeztuko dizuegu. Dakizuenez, Armentiako basoa Gasteizko baso ezagunenetariko bat da. Dokumental honetan, Armentiako ekosistemari buruzko hainbat ezaugarri azalduko dizkizuegu. Haien artean kokapena, biotopoa, biozenosia, izaki bizidunen arteko harremanak eta abar. Armentiako basoa, Gasteizko hego-mendebaldean dagoen 171 hektareako basoa da, Armentia herriaren gainean kokatua. Erdialdetik 3 kilometrotara dago, Eraztun Berde. Orain, Armentiako biotopoa aztertzeari ekingo diogu. Argia da energia iturri nagusia eta horrek basoa epel mantentzen du. Armentiak hezetasun handia eta prezipitazio irregularrak izaten ditu. Presio atmosferikoa 947,2 hektopaskalekoa da eta latitudea 43. Orain, biozenosia aztertuko dugu. Basurdea animali ohikoa da Armentian, asko ikusten ez diren arren. Urtzintza ugari ere badaude. Hegazti ugari ere badaude, adibidez arranoa. Karnaba, txontak, txantxangorriak eta kaskabeltzak. Landaren artean hauek daude, erkametsa, txillar arrunta, elorri zuria eta basarana. Jarraituz, harreman biotikoak aztertuko ditu. Leia, arranoak eta seriak txori txikiak izatzeko lehiatzen dira. Elkarlana, erleak lorea polinizatzen du, eta horrela loreak ugaltzea lortzen du. Parasitismoa, arkakusoek basurda erabiltzen dute elikatzeko. Komentxalismoa, adibidez, onddoak deskonposatutako materia organikoaz elikatzen dira. Feminismoa, ontzak zuhaitzeko zuloak erabiltzen ditu bertan bizitzeko. Jarraituz, harreman trofikoak landuko ditugu. Hemen ikusten duzuena, piramide trofiko bat da. Bertan, Armentiako basoan egon daitezkeen ekoizleak, lehen mailako kontsumitzaileak, bigarren mailako kontsumitzaileak, hirugarren mailakoak eta superkontsumitzaileak agertzen dira. Hau da, Armentiako basoan aurkitu dugun kate trofiko bat. Zaguak basaranak jaten ditu, eta arranoak zagua jaten du. Hemen beste elikakate bat aurkitu dugu. Beldarrak hostoak jaten ditu, eta karnaba beldarraz elikatzen da. Sugeak karnaba jaten du, eta azkenik azeria sugeaz elikatzen da. Azkenik beste hau aurkitu dugu. Kilkerrak belarra jaten du, txantxangorriak kilkerra jaten du, eta azeria txantxangorriaz elikatzen du. Orain Armentiako ekosistemako sare trofiko bat landuko dugu. Dakizuenez, ekoizleak zuhaitzak eta zuhaitzkak dira. Beste izaki bizitun batzuk, hala nola animaliak, ekoizle hauek sortutako materiaz elikatzen dira. Adibidez, amilo txurdina kakalardoaz eta zatitsuaz elikatzen da. Zatitsua aldiz zizarez elikatzen da, eta azken hau zuhaitzetan sortzen den hostoetaz. Aldi berean, saguak tximeletez elikatzen dira, tximeletak zuhaizketaz elikatzen diren bitartean. Tximeleten janaritako bat armiarmak dira, eta aldi berean, amilo txurdina tximeletez elikatzen da. Gaurkoan, Armentiako basoko ezaugarri geologikoak aztertu ditugu. Mila esker zuen arretagatik, hurrengora arte.